Guretzat pasabide natural hau, arazorik gabea, harresi erraldoi bilakatzen da migratzaileentzat. Harresi ikusezin guretzat, hil ala bizikoa eurentzat. Gaur, programa berezia iparraldearen orenean. Irun, Baiona. Goizeko 8 dira. Etxetik atera berri naiz, lanera joateko. Eguneroko bidaiari ekingo diot, eta ikusten duzu hemen Biriatu parera iristen ari gara. Hemen betiko poliziak izanen dira, baina ni ez naute geldituko. Honera etortzen dire eta etortzen dire informazio bila ikusteko nola pasatzen alduten, nola zeharkatzen alduten muga. Informazio hori ematen diogu. Arriskoa dago, muga oso itxita dagola eta beraie daukate beste informazioak. Baita ere, nire laguna pasada ibaian barna, edo nire laguna trenbideen barna pasada, bion ez dakiten zein hil direnak ez dute kontatzen. 7 hildako batugu hemen aurten. Kanpo santu batean bihurtzen ari gara hemen inguru hontan. Irun Baiona bidaia da erreportai honen helburua, hain simple batzuentzat, hain latz besteentzat. Gu geografikamente gaude hemen, eta hau Irun ciudad frontera, betikoa, ez da oraingoa. Muga noski Pirineo guztia da muga, binon, klaro, hemengo muga da errexaz hemendik pasatzen duzu zubi bat, eta zu zaude etxe tartean, jende tartean, ez zera joaten mendira, ez zaude galdua autopista batean, ez, hemen errexa da. Ez dakit jendea konstiente den berez nun gauden? Bide honetan 100 bolondresen laguntza dute. Segurtasunagatik ez batzuek eta ez besteek ez dute hitz egin nahi izaten. Baina bidasoaren bi aldeetan hainbat elkarteari dira buru belarri. Baita instituzioak ere, naiz eta beti ez diren ongi ulertzen. Irungo harrera sarearentzako dispositiboa ez da nahikoa, eta Baionako bolondres elkarteak pausa zentrotik joan zireniaz, dispositiboarekin zituzten desadostasunengatik, naiz eta orain beste lokal batzuetan ari diren, Zizpa gaztetxean esaterako. Honek errandu gu bialtzen ditugula, segurazki, pentsatu beharko zela agian gu bialtzen ditugula ibaiara eta agian gure errua dela, ez? Ez. Andrea, ez. Guk ez ditugu bialtzen ibaiara, guk kuidatzen ditugu. Beraiek usten dute jendea kanpoan, ze beraie daukate dispositiboa, eta guk kuidatzen ditugu personoiek. Guk ez ditugu indora bialtzen. Ez dugu ikusten ez da ere olako atakea guri, ze guk egiten lana, voluntarioen lana bat da, asko egiten dugu, con más voluntad que medios, beti erraten duguna. Ezin zaigu gauzaiek gure bizkarra bota zertik, eske ez da egia. Horregaitik interpelatu dugu eta segitzen dugu interpelatzen Euskal Elkargoko lehendakaria, baita ere migranten ibilbidean diren herriko etxeetako hautetxeak eta auzapesak bistan da. Bayonne est la seule ville en France à avoir créé un centre. Baiona Frantziako hiri bakarra da horrelako zentro bat egin duena migratzaileak hartzeko, dio Jan Etxegaraik. Bausa zentroa. Atzo 80 inguru iritsi ziren, 60 inguru joan, egunerokoa hori da. Tous les jours, c'est le quotidien du fonctionnement d'un centre Pausa. Alors, le Pays Basque Nord a pris ses responsabilités. Iparraldeak beraz, bere ardurak hartu ditu, eta zentro hori finantzatzen du. Il y a une question qui s'appelle la frontière. Baina bada beste arazo bat, muga. Baionako auzapez eta iparraldeko presidenteak ezer egin ezin duen arazoa hain zuzen. Estatuen gain dago hori. Et des décisions qui sont prises que je condamne sur le plan personnel. Erabaki horiek nik pertsonalki kondenatzen ditut, ez da normala migratzaileei arrisku horiek hartzera behartzera euren bizia arriskuan jarriz. Ce parcours ignominieux
parce que aujourd'hui c'est au péril de leur vie, on le sait, qui traversent la Bidasoa, qui passent sur les voies ferrées, tout simplement Bidasoa zeharkatuz eta trenbideetan joanez, bide normaletik onartuko ez dituztela dakitelako. Ceci est inhumain. Et moi j'en appelle à la responsabilité des États, puisque ça relève des États. Egunero bakarrik egiten dudan bidaia honetan, 4 pertsona eraman ditzaket nirekin autoan, baina hori egiteak espetxe zigor arriskua dakar, pertsonen trafikoa egotzita, kartzelan amaituko nukeelako. Elkartasuna beraz, delitu bilakatzen da. Eta ondorioz, mafiak sortzen dira, izan ere, mugan dauden migratzaileak pasatzen dira. Gutxiago edo gehiago kostata baina pasatzen dira, horietako asko, trenbideari jarraika. Irun Baiona bide horretan, Peio, punturik beltz edo gogorrenetakoa, honako hau izan da, azken urte honetan, Ziburu Donibane Loitzune arte horretan, urriaren 12an 3 hildako izan ziren, azaroaren 19an kolpatu bat ere bai, zu SNCF-ko langilea zara, hautetxeare bazara Ziburuko herrikoetxean, ez dakit egoera hau guztia nola bizi duzuen zuek herrikoetxetik eta hemengo langile bezala. Hautetxi gisa, langile gisa, pertsona gisa egoera horrek kezkatzen gaitu, zen jende batzuek urteak pasatzen dituzte bidean, unaino iristen dira, eta batzuk hemen hiltzen dira, eta beste guziak oztopatuak dira, frantses poliziaren oztopoa dute hemen, saiatzen dira pasatzen, pixkat gatua eta sagua bezala. Batak besteen gibeletik, besteak gordetzen, eta beraz, trenbidea gordetzeko toki ona emaiten du, zen azken finean trenbideetan polizia ez da agertzen, baina arazoa da oso arriskutsua dela. Eskatuak ere ikustea diende hori egoera lagi hortan azken finean, eta hor gainera negua denez, euria, hotza eta guzi. Nik ikusten ditut batzutan menditik pasatzen ere, eta hori onartezina da. Zen Hendaiako tren geltokian badira trenbide asko merkantzien garaioarentzat, eta gauaz hor ikusten dira edo noiz gauaz pasatzen, edo zein tren edo bagoi pasatzen alda momentu berean, eta horiek lehertu, gaur egun egin behar dena da segurtatu, hartu Gipuzkoatik eta eraman pausa zentrora Baionara, zara nahi ala ez, nahiz eta poliziak harrapatu, berriz etorriko dira eta arrisku gehiago harturik ere, berba Bidasoan itorik, trenbidean leherturik, nordaki berba bihar autopistan lehertuko dira beste batzuk, hori ezin da segitu. Badakigu, Irunera berritzera manez ere, ondoko egunean berritz etorriko direla. Ordan gaur egun, bide bakarra da Baionara ere maitea, eta Baionan hoien argera egin, hoietaz okupatuz eta lagundu. Ez da beste biderik. Ordu erdi pasatxo, behar izan dute Irun paretik ona Baionako pausa zentrora iristeko. Ona iristen diren pertsonek ordea askoz denbora gehiago behar izaten dute. Bonjour et Madame Loquet. Bonjour. Combien de personnes arrivent ici par jour? Alors aujourd'hui nous avons une 60aine de personnes qui sont sur le centre. Gaur 60 lagun ditugu pausan. 250 personnes iristen dira astean, emendatzen ari den kopurua. Ce qui est une augmentation depuis quelques mois. Ce mois-ci, nous avons 1014 personnes en novembre. Azaroan 1014 pertsona hartu ditugu hemen. Urrian 800 inguru ziren eta irailera bitartean bataz beste 500 eta 600 hileko. Et 3 jours, 3 nuits de manière. Hemen 3 egunez geratu daitezke gehienez, baina normalean egun bat edo 2 egoten dira, ez gehiago. Reste 1 à 2 jours, pas plus. Eta euren bidaian orain oztopo bat gehitu da. Bidaiatzeko eskatzen dituzten testen iraupena murriztu baita. Bolondresek zizpan egiten dizkiete testak. Test horiek 72 orenez balio zuten,
Orduan horrek emaiten zuten, edo emaiten zieten etorkinei bidaiatzeko denbora, 24 horrenetara tasatuko da, eta beraz beste arazo bat sortuko da hor. Jena idu, gaur egiten bat dute, behar dutela bidaiatu. Eta aste artean behar bat dute autobusa hartu, edo behar bat dituzte bi autobusa hartu urruin joaiteko, beste arazo bat sortuko du, zen artean beharko dute berriz testa bat egin. J'ai quitté à Sénégal 2019. 2019an utzi nuen Senegal. Ez nuen beste aukerarik. J'avais pas d'autre choix. Marokora iritsi nintzen eta Frantziara joan nahi nuen, baina baliabiderik gabe, bisarik gabe. Mediterraneoa pasa nuen eta zodiakean joan nintzen Espainiara. Le droit de l'homme est respecté en Europe. Zergatik Europara giza eskubideak errespetatzen direlako. Baionara iritsi naiz, baina ez nuen hau espero zailtasun hauek poliziarekin. On s'entendait pas qu'on peut trouver avec ces difficultés là avec la police y compris. Eskerrak eman nahi dizkiet bolondresei, bizitzeko indarra ematen digutelako, pertsonak bezala tratatzen gaituztelako. Zer nahi dudan? Gizartean integratu, lan egin eta giza eskubideak errespetatu daitezela. Anaitasuna, berdintasuna eta justizia. La fraternité, l'égalité et la justice.